guztioi eta eskerrik asko gaurkoan hona etortzearen. Atzokoan, hasiera eman genio Mutrikuko musika eskolak antolatutako 6. gazte musikalari eta gaurkoa 2. eguna dugu. Ostiral arte, hementxe batuko gara egunero, arratsaldeko 7:00, eskolako gazteek kurtsoan zehar egindako aurrerapena osatzen. Gaurkoan, teklatu orkestarekin asko gara. Dakizuenez, teklatu orkesta aurreko kurtsoan sortutako talde bada eta oso pozik gaude lortu duen arrakastarekin zuen artean. Jarraian, musika tresnen txanta izango da, tromboiak, klarinetiak, tuba, bakarreko lanetan hartuko dira tresnakin eta nota berditekin nolako soinu ezberdinak sor daitezken ikusiko dugu, denak ederrak. Gero, musika eskolako gazteenak izango ditugu protagonista nagusi. Musika eta mugimendua, hor txituzitu daudenak. Musika eta dantzak izango ditugu ikuskizun hasieratik saioa instrumentu zebetekin bukatzeko. Eta gaurko kontzertua amaitzeko, klarineta taldea eta telebizia taldea entzuteko aukera izango du. Ez dezala ba, gure zaratak musika emanaldi hau oztopatu. Gorde dezagun guztiek onelako ekitaldi batek eskatzen duen bizitasuna eta giroa. Aurrera beraz, teklatu orkestarako parteide.